Duela urtebete inguru pasatxo hemen elkartu ginen, 2021 urtean zehar, jatorri aniztasuna eta bizikidetza lantzeko garatzen ari ginen lanildoa edo egitasmoa aurkezteko, eta esan behar dut, egun hori nire memorian ondo hiltzatuta geratu den egun bat izan zala, benetan oso egun gogoangarria eta unkigarri izan zelako bilera ura, ni uste bilera hartan parte hartu genuen guztiontzako izan zela oso unkigarria, batetik posgarria izan zelako, zutegi bilera hartan behintzat oso jatorri ezberdineko herritarrez bete zen haiei entzutea, testigantzak, bizipenak entzutea, bizipenez eta sentimenduz betetako hitzak izan ziren orduan, eta batez ere eskerritzak izan zituzten Usurbilgo herriarekin hain abegikor hartzeagatik. Eta oraindik bueltaka ditut Kandida Okomoren hitzak, aurrez dago hemen, pena, berak zioen: Usurbil me recuerda mucho a mi pueblo, al pueblo de Senegal. El día que vine lo tuve claro que quería vivir aquí y que mis hijos crecieran en este entorno. Gaur beste mugarri bat finkatu nahi dugu langintza honetan, izan ere, azken hilabete luzeotan egin dugun lanaren emaitza aurkeztera bagatoz, eta horretarako alboan daukat Enara, Aztikerreko kidea, Aztikerren laguntza izan degulako lan honetan, eta gero berari pasako diotitza, eta alboan dut ere Maria, gure gizarte zerbitzuetako departamentu burua, eta aurrera begira, egiteko asmo ditugunak, bere eskutik edo bere ahotik, entzungo dituzue. Askotan azpimarratu dugun bezala, Usurbil herrian hitza da, hizkuntza, kolore, jatorri, ohitura, adin, identitate eta gustu desberdineko herritarrok osatzen dugu, eta aniztasun hori guk behintzat aberastasun moduan ulertzen dugu, eta herritar guztiontzat aukera bat izan dadin, udaletik lanketa bat abiatu genuen legegintzaldiaren hasieran, Usurbilgo jatorri aniztasunaren inguruan, gure arteko harremanak eta elkarbizitza areagotzeko helburuz. Lehen urratsak 2020an eman genituen langintza honetan, herritar desberdinekin elkartu gara eta modu pausatuan hitz egin dugu gaiari buruz. Jatorri aniztasunaren inguruan dauden esperientziak jaso dira, Usurbilgo herritarren artean dauden harremanak ezagutu, herriak norberarentzat duen esanahia ulertu, eta etorkizunari begira, desberdinen arteko interakzioa sustatzeko gakoak bilatzen saiatu gara. Horretarako, kontuan hartu ditugu, 60-70 hamarkadetako industrializazioa eta orduko migrazioa ezagutu zutenak, eta baita gaur egun munduko txoko guztietatik iristen ari diren pertsonak ere. Eta soziologiko horrek izan duen erramienta nagusia elkarrizketa izan da, entzutea izan da, zuei entzutea, eskutxaros. Sarri askotan, egiten ez dakiguna, tamalez. Eta segituan ohartu ginen, bizipen, testigantza, lekukotza horiek, ezin zutela soilik txosten batean geratu, ezin zutela udaleko kaxoi edo apal batean geratu, horiek argitara eman behar genituela erabaki, eta halaxe sortu zen dokumental bat osatzeko egitasmoa. Nik ustet, buelta asko eman da gero, izena ezin aproposagoa jarri geniola, migrazioari maskarak erauzten. Usurbildarrei, beren herrikideak ezagutzeko tresna eskaini nahi izan genien. Izan ere, nire ustez, aniztasuna egoki kudeatu nahi badegu, ezinbestekoa delako elkar ezagutzan eragitea, migrazioaren atzean dagoen errealitatea ezagutu, eta bere lurraldea usteko izan dituen arrazoietan sakondu ez. Beti baitago arrazoi bat, istorio bat atzean,
baina denen bizipenak ezagututa, edo, elkartu garenen bizipenak ezagututa esango nuke, beti dagoela helburu bera, ez? Eta da, euren jatorrizko herrialdeak eman ezin izan dion bizibide hobe bat topatzea. Beraz, kasu askotan, ideia hau aipatu izan dut beste aurretik ere, kasu askotan esango nuke migratzaileak desterratuak ere badirela, ez baitute eurek aukeratu sorterritik joatea, beste aukerarik ezean, egin duten hautua izan da. Eta beraz, nire ustez, ezinbestekoa da ere migrazioari begirada horretatik ere so egitea. Ez ezaguna zaiguna ezagutu, ikus ezina dena ikustarazi, hitz batean migrazioari maskarak erauzi. Ez da aski ordea maskarak erauztea. Gaur aurkezten duguna beraz, dokumentu bat baino gehiago da, arlo honetan udalaren jarduna gidatuko duen plan bada, gure bide horria da, zuekin batera, hemen zaudetenokin batera, eta etorri ezin izan dutenekin batera eskutik heldutan garatu nahiko genukena. Eskerrik asko beraz. Enara naiz, Azpikerretik, hasierako ikerketa egin eta ondoren aniztasunaren plana egin dugun ikerketa kooperatibatik nator. Gaur aurkeztera gatozen lan hau abiatu zen 2020an eta helburu edo galdera bat zuen atzetik, eta galdera hori pixka bat zen Usurbil herri anitza izan da, nola kudea daiteke aniztasun hori, nola bizi dute herritarrek beraiek, eta nondik sor daiteke harremana, interakzioa herritarren artean, pixka bat hori zen heldu nahi zitzaion gaia. Eta gaur ona ekarri gaitu. Komentatzeko, nondik dator hau eta zer da gaur aurkeztu nahi deguna. Plan honek jasotzen ditu udalak hurrengo urteetan gara ditzakeen ekintza batzuk jatorri eta kultura aniztasunari dagokionez. Nondik sortu dira ideia hauek edo ekintza hauek eta eduki hauek. Sortu dira orain arte egindako prozesutik bertatik. Abia puntu izan zen jatorri aniztasuna eta elkarbizitza Usurbilen deitutako ikerketa, bertan elkarrizketa sakonak egin genituen 20 usurbildarrekin, 2020an, eta hortik jaso genituen beren diskurtsoak, bizipenak, beren esperientziak, eta dagoeneko ideia batzuk jatorri eta kultura aniztasunaren gaiari dagokienez Usurbilen kokatuta eta bertako errealitatetik. Behin material hori jasota, ikerketa bera prestatu zen, eta hor badago ikerketaren dokumentua, eta hortik ateratako ideia batzuekin dagoeneko egin genituen saio batzuk, xede taldeka antolatuta, ikerketa hori transmititzeko eta nolabait dagoeneko hasteko galdera zehatzari erantzuna bilatzen. Zer egin dezakegu hemendik aurrera edo zer ekintza edo jarduera posible ikusten dira heldu beharrekoak. Horiek egin ziren ondoren, 7 saio izan ziren guztira, eta behin jarduera horietako guztietako materiala bildu genuenean, geuk Azpikerretik, baina ezer sortu gabe baizik eta jasotako ideietatik nolabait definitu genituen edo osatu genituen ekintza posible batzuk. Antolatu genituenak ordena jakin baten arabera, eta zirriborro horrekin egin genuen ondoren plan proposamenaren kontraste bat udaleko teknikariekin. Udaleko teknikari, arlo desberdinetako teknikariak elkartu eta haiekin egintzen kontraste saio bat, egingarritasuna, horrelako kontuak pixka lantzeko, eta hortik osatu zen azken orain daukagun bertsioa, esan dezagun. Eta bitarte horretan, orain ikusi dugun bideo horretako mundualdiako egun politi hori izan zen. Orduan, honekin esan nahi dudana da, herritik bertatik
saio hauetatik sortutako ideiak jasotzen direla dokumentu honetan. Egitura zer biltzen du? Bueno, 3 helburu nagusi markatu ditugu edo 3 helburu nagusitan bildu ditugu ekintzak. Lehenengo eta behin iritsi berrien oinarrizko beharrak asetu eta asistentzia eskaini. Hau da, baldintza sozioekonomikoak, harreman sareak, badakigu oso egoera desberdinak bizi ditugula eta bereziki migrazio prozesuekin harreman handia duen aldagaia dela hau. Orduan, lehenengo eta behin, ekintza multzo bat edo jarduera batzuk, proposamen batzuk bideratuta doaz norabide horretan. Bigarren, usurbildar ezberdinen arteko ezagutza eta harremanak sustatu. Hau izan da, ikerketatik bertatik hasi eta sarritan aipatu den gai bat. Aniztasuna modu positiboan ikusten da, aniztasuna balioan jartzen dugu, baina benetan gero desberdinen arteko harremana egunerokotasunean ez dago. Hori zen jasotzen zen ideia bat. Orduan, hortik, bigarrengo helburu hau izango litzateke, komunitate eta identitate desberdinen arteko zubiak, harremanak eta espazioak sortu zubi horiek egoteko. Eta azkenik, sensibilizazioa eta formazioa helburu duen ekintza batzuk daude. Pixka jatorri aniztasunaren inguruko lanketa, kultura aniztasunaren inguruko lanketa eta gai hori mahai gainen jartzeko ekintza batzuk izango lirateke. Ekintza batzuk daude. Eta ez ditugu denak ekarri, baina idea bat edukitzeko zertaz ari hau da, zer dira ekintza hauek, zer dugu burutan plan honetan, ze biltzen du tresna honek. Hemen dauzkazue adibide batzuk lan hildo bakoitzeko, ze ekintza aurkitu ditzakegun. Hauek dira ekintzen izenak. Ondoren ekintza bakoitzak du bere deskribapena, nor izango litzateken arduraduna aurrera eramateko, eta horrelako zeinek parte hartuko luken ekintzan bertan horrelako detaile batzuk badaude, baina gaur izena besterik ez dugu esango. Ideia bat egiteko, adibidez iritsiera eta harrerari dagokionez, jaso diren bi ekintza posible dira batetik usurbilgo harrera protokoloa osatzea, eta bestetik usurbilgo harrera gida osatzea, berritzea, gai horri heltzea. Horiek biak izango lirateke atera diren bi ekintza aurrengo urtetan garatzeko. Lan merkatua eta prestakuntzari dagokionez, adibidez ekintza bat planteatu dena izan da enpleguaren eremuan egoera zaurgarrian dauden migratzaileekin lanketa egin eta enplegagarritasuna eta lan egoera hobetzeko pausoak eman. Izango litzateke adibidez ekintza posible bat. Edo beste bat, adibidez, planteatu dena izan da, euskara ikasteko ikastaroak eta kurtsoak eskaini lan jardunaren baitan. Horrelako proiekturen bat martxan jarri. Ikusten den bezala baita ere gauzak elkarrekin nahasten dira batzutan, lana eta euskara izan daitezke uztartzen diren bi gai, aukerak sortzen dira horrelakoak. Hauek adibide batzuk dira, ez daude planean jasotzen diren denak, eta horrelako zerrenda badago bakoitza bere deskribapena erekin. Kontua da, hau nola eramaten da aurrera edo hau nola gauzatzen da. Printzipioz, aniztasuna hasiera-hasieratik daramagu esanez zerbait zeharlerrokoa dela, gizarte osoa zipristintzen duen zerbait dela, eta guztiok barne hartzen gaituen zerbait dela. Norabide horretan baita ere, erantzuna edo kudeatzeko modua eta lantzeko modua ere zeharlerrokoa izatea planteatzen da. Planean bertan, jasota dagoen agente nagusia esan dezagun, udala da, ekintzen aurrera eramateko arduradun zehatzak ekintza bakoitzeko udaleko sailak dira,
nagusiki, baina ez bakarrik. Hau da, inplikatzen dira baita ere, ekintza bakoitzaren izaeraren arabera, herriko elkarteak, herritarrak, kolektibo zehatzak, nolabait izaera desberdineko sujetuak biltzen dira planean. Eta plana bera ere, udaleko departamentu desberdinen artean banatuta dago, gaiaren izaeraren arabera, sail bat edo beste da sartzen dena fokoan esan dezagun. Orduan hori da azpimarratu nahi dugun ideia bat, plan honen zehar lerroko izaera, eta helburua ere baduelako gaia zehar lerroko zerbait izatea eta harremanak, desberdinen arteko harremanak sustatzea, baita garapenean bertan ere. Gure aldetik hori, orain proposamen hau helarazten dizuegu eta zuen esku gelditzen da, hobetzen joatea. Pixkanaka. Ez pixkat, aipatu duten guztia kontuan hartuta, nik galdera batzuk proposatuko ditut, bai? Eta galdera horiei erantzun bat eman nahiko nioke orentxe, bai? Lehenengo galdera da nola, ez? Esanet, nola hitzari, enarak ere aipatu du. Hau, udalak honen aldeko apostu bat egiten du, momentu honetan, bai? Eta lanlerro gisa hartzeaz gain, datorren urtera begira, oda 2022 begira, udalak hau guztiak kudeatzeko baliabideak areagotu egingo ditu, bai? Bigarren galdera, bai, izango litzeke nortzuk, norekin, bai? Hau da, pertsonak, bai? Hau, udala zaritu gera une oro, bai, udala dalako guztionen sustatzaile, bai, eta udalari dagokiolako plana proposatzea, eta bai, horri heltzea. Baina argi dagona da, udalak bakarrik ez daukala inongo etorkizunik olako plan bat garatzeko, bai. Alde batetik daude udal barruan ari garenak gaude, bai, udaleko lantaldea, bai, maila tekniko zein politikoan, esan dezakegu. Baina hortaz aparte, zuek zaudete, herritarrak zaudete, herriko elkartetako ordezkariak zaudete, norbanakoak zaudete, gai honetan interesa daukazuten guztiok zaudete, bai? Eta argi daukaguna da, zuekin batera egin beharra daukagula, bai? Orduan, galdera zuzena dator orain, bai? Eta galdera zuzena da, nortzuk lagundu nahi gaituzue hau aurrera eramaten, bai? Bukaeran ere gogoratuko dut, baina banatu dizkizuegu papertxo batzuk, bai? Galdera zuzena egiten dizuegulako udaletik, hau da, nork lagundu nahi gaitu honetan, bai? Orduan, boligrafoak hemen badaude, seguro bakarren batek badauzkazutela, eta papertxo hortan, banatu dugun papertxo hortan, izena bizenak eskatzen dira, nahi duenak, posible duenak, guzti honek ilusionatzen zaituztenak seguro zaudetela hemen, gurekin batera hontan laguntzeko eta parte hartzeko gonbidapena egiten dizuegu, bai? Hirugarren galdera da noiz, bai? Eta kronograma bat, bai? Denborak pixka bat, ez? Legegintzaldi honetan, eta agurtzonek esango du nik baino betogo, hau da, 2019-2023 legegintzaldirako lanlerro bat zen hau, eta lanildo bat. Argi zegoen gai honi heldu nahi zitzaiola, bai? Baina argi dagona da, bidea hontan urrats batzuk aurretik emanda zeuden, areagotu egin dira legegintzaldi honetan, hurrengo urtean ere horrela izango da, bai? Baina argi dagona da, bide hau, hasten den bide badala edo, ez, jarraitzen duen bide badala, baina bidea, luzea da, bai? Eta ez da egun batetik bestera hasita amaitzen den lan bat, bai? Epe motzean zer? Epe motzean gure helburua da kontseilu hitza deitu diogu, kontseilu, bai? Bezala definitu nahi dugu, herritarren artean eta udalaren artean osatuko dugun langune bat sortzea da gure helburu nagusia epe motzean, bai?
hortarako eskatzen dugu, gurekin batera bide hortan, animatzen zareten bide hori gurekin egitera, bai? Zertarako, ez? Agurtzanek, segurenik galdera honi, erantzuna agurtzanek hasieran egin duen aurkezpenean aurkituko dezute, bai? Eta nik ustet, berak aipatu duen guzti horrek erantzuten diola zertarako galdera horri, ez? Baina nik, zurrumurruei aurre egitea hitz egin dezakegu, bizikidetzaz hitz egin dezakegu, hitz egin dezakegu aberastasunaz, herri bat zer kosatzen duen, gauza askotaz hitz egin dezakegu, baina nik, hitz bat igual aipatu nahiko nuke, ez? Eta da, benetan, harrera herri bat izatea lortu beharko gendukela, ez? Gai honen inguruan aritzeko Mariak esan duen bezala topagune bat eratu nahi dugu, ez? Nola eraikitzen dugun harrera, administrazioa dakan arduratik, baina ulertzen dugu ere herritarrok, gure herrikide izango diren horiekin izan dezakegun arduratik. Beraz, hau da urte luzetarako ibilbide horri bat, lehentasunak eta hemen dauden ekintza guzti horien lehentasun maila ezberdina da, orduan poliki, bai, baina urrats sendoak emanda baldin bada.